Zergatik ez duzu honetaz idazten, aita? Eta nire erremuskada ozta-ozta disimulatuak erantzun. Gehiegitan egin dinat autoarkeologia neure idazkietan alaba, orain zuen txandadun. Eta haren jardespen ozarra jadanik ezpaita deabruak naramala, aitatxokerien gatibu. Batzuetan idazten dituzun su artifizialak baino interesgarriagoa, izango litzateke bada agian. Naita egindu, naita esandu, pertsentalotxagabe alakoak, su artifizialak ahoskatu du umetan bezala.